Google Earthek bidasoaraino ekarri gaitu. Izan ere, Mondragon Unibertsitateak Irunen ere badu fakultatea. Goazen ezagutzera. Gade eta lehen graduak eskaintzen ditu besteak beste Mondragon Unibertsitateak Bidasoako kampusean. Finlandiatik etorri berriak dira lehen graduko lehen mailako ikasleak. Eta beraien esperientziaren berri eman nahi izan digute. Aprendiendo un poquillo allí porque del método finlandés, que es más o menos por lo que empezó esta carrera y tal. Y no sé, una buena experiencia, ¿no? Sí, la verdad es que es una iniciación a lo que es el mercado y tal, a moverse desde cero, empezar todo desde cero y muy interesante y bastante productiva. Sí, ha sido una muy buena toma de contacto con la realidad en sí y empezando a mover pequeños proyectos. Guk fakturatzen dugun diru horri da helburua lortzeko. Ikusien ke hiru motore izango zianak, ez? Lehenengo motoria izango zan talde motoria, guadiesakua taldean 11 pertsona gera, eta gure arteko dinamika kobetzia talde moduan. Bigarrenean izango zan enpresa moduan, ez, enpresa bakua, enpresa real bada, fakturazio real batekin, eta enpresa bezala garatzea, eta hirugarrena izango zan ja individualagoa. Ba, bai, ikutzen ditugun taierretan eta ezagutza bat elkitzen. Mondragon Unibertsitateko Euskeraren Astearen barruan gaztelin.org sare sozialaren aurkezpena antolatu dute. Gu bertaragoaz. Ikusten genuen gazte eragien artean zeola elkarrezagutza bat oso txikia zana. Azken kontu ezte ginen askotan neurri batean bakoitzak bere burbujatxoan lan egiten dula eta pixka bat sare egintza eta elkarren arteko ezagutza hoi sustatzeko sortu dugu gaztelin.org ez. Irundik Eskoriatzara egingo dugu salto Google Earthen bidez. Huezin ere itzaldiak aukeran, Ubuntu Euskarazko software librearen aurkezpena eta banaketa, Imanol eta Arkaitz Minerren itzaldia eta Euskal Mapari buruzko azalpena antolatu dituzte. Ubuntu sistema eragilea aurkezteaz gain, ikasle eta irakaslei manatu diete software librea, erabilera zabaltzeko asmoz. Imanol eta Arkaitz Minerrek jardunaldi berezia eskaini dute. Nola atera norberaren hizkuntza armairutik izeneko hitzaldia, musikaz lagunduta. Eta Mikel Lizarralde ere uezin izan da Euskal Mapari buruzko azalpena emateko. Euskal Mapa da OpenStreetMap proiektuan oinarritutako beste proiektu txikiago bat, lokala, euskarazko leku izenak erakusten dituena. OpenStreetMap da munduko mapa bat nun Wikipediaren estiloan lekuak eta marrasten ditugu, ez? Lekuak, hiriak, herriak, eta hori ikusita pentsatu genuen euskarazko bertsio lokal bat egitea, gure izenak jarrita, ez? Euskarazko izenei ere lekua ematea, ez? Mapan jartzea.